Bazen behin, mendi eta itsasoaren artean, baso bat. Basoak Karrakak izena zuen eta izugarri handia zen. Karraka basoan mota guztietako izakiak bizi ziren: saguak, sugeak, txepetxak, beleak, hontzak, urtzintzak, arranoak, tximinoak, tigreak, elefanteak eta beste asko gehiago. Haien artean txiolatxa koloreko lumadun txoritxoa bat bizi zen, eta gehien gustatzen zitzaiona kantatzen zen. Goizetik gau arte kantatzen aritzen zen pozearen pozez. Txiolatxo haritz eder batean bizi zen aita eta amarekin. Enbor okerraren txoko batean zuten haien habia gozoa. Goizero gozaria prestatzen zuen bitartean, aita kantuz eta txioka aritzen zen, etxea musikaz bete arte. Soinuak etxetik atera eta auzokoak ere kantuz eta txioka hasten ziren. Denon artean airea musikaz ase arte. Orduan haizeak doinua hartu eta Karraka baso osoa musikaz estaltzen zuen. Arratsalde batean, egunero bezala Txiolatxo eskolako patioan zegoelarik, lagunei hurbildu zitzaien. Orduan, egunero ez bezala, lagun guztiak zehar begiratuak botaz, beste izkina batera abiatu ziren marmarka eta iseka. Txio, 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 Txiolatxoen aita, debekatuta soroan, sartu da, kar, kar, txio, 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 Txiolatxoen aita, kanturik gabeko herrira eraman, kar, kar, txio, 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 Txiolatxoen aita, gaiztoa da, kar, kar. Gauean, afaltzeko mahaia birentzako zegoen jarrita, eta etxe osoan isiltasuna zen nagusi. Txiolatxok bihotz minez amari galdetu zion. Ama, non dago aita? Urrutiko herriren batera joan da laztana, amak erantzun. Ondoren, amak mutu geldituz besarkada handia eman zion Txiolatxori eta horrela gozo-gozo geratu ziren biak isiltasuna aditzen. Hurrengo egunsentian isil-isilik zegoen dena. Ez zeren zer entzuten, ezta beste egunetan aitak gozaria prestatzen zuen bitarte botatzen zituen txioak ere. Sukaldera joan eta atze zegoen ama, tristeziak beltzean. Txiolatxok berriz galdetu zion. Ama, non dago aita? Urrutiko herriren batera joan da, erantzun zion berriro. Eskolan lagunak trufaka eta burlaka hasi ziren. Txio, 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 Txiolatxoen aita, debekatuta soroan, sartu da, kar, kar, txio, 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 Txiolatxoen aita, kanturik gabeko herrira eraman, kar, kar, txio, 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 Txiolatxoen aita, gaiztoa da, kar, kar. Andereñoa konturatu zen eta errieta egin zion. Gero Txiolatxori begiratu eta erran zion: Egon lasai txoritxo, aita itzuliko da. Txiolatxok negar egiteko gogoa zuen halakoetan adar batean esertzen zen eta adi-adi entzuten zituen Karrakak basoko kanta eta txiok bihotz mina desagertu arte. Orduantxe hegalak irekiak zituela txokatsu bere adiskidea hurbildu zitzaion eta esan zion: Ez izan triste Txiolatxo, ni hemen nago zurekin. Eta biak batera hegaka abiatu ziren edar batera Karraka basoko musika aditzera. Arratsaldean parkean zeudelarik lagun batzuk hurbildu eta kantari hasi ziren. Txio, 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 Txiolatxoen aita, debekatuta soroan, sartu da, kar, kar, txio, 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 Txiolatxoen aita, kanturik gabeko herrira eraman, kar, kar, txio, txio,. Txiolatxok ukabila gogor itxi eta lagunen aurka oihuka hasi zen. Ez da egia, gezurra dirak, zuek zarete gaiztoak. Txokatxok lagundu nahian, kasurik ez egiteko erran zion eta elkarrekin urrundu egin ziren. Laku garden baten ondoan jarri ziren, eta Txiolatxo lasaitu arte gelditu ziren hitz egiten. Azkenean, Txiolatxok erabat irmo erran zuen. Zer gertatu den jakin behar dut, azeri jakintxoa ikustera joango naiz, berari galdetuko diot non dagoen aita. Sagarrondo azpian, azeri jankitxoa eserita zegoen. Azeri jauna, non dago nire aita? Jakin badakit eta erran egingo dizut. Zure aita debekatutako soroan sartu zen eta horregatik kanturik gabeko herrira eraman zuten. Nola joaten da hara? Oso urrun dago eta bidaia oso arriskutsua da. Agur azeri jauna eta mila esker. Txiolatxo pozik zegoen eta Txokatxuri erran zion. Aita ikustera noa, etorri nirekin. Biak abiatu ziren zeru zabalera. Ilunabarrean, mendi altu eta hotzetara iritsi ziren, non haize boladak besterik ez ziren entzuten. Ze beldurra! Azkenean, Txiolatxok onartu behar izan zuen. Ezin dugu jarraitu, otzak nago eta gose naiz, amarekin joan beharko dut beste batean. Eta etxerako bidea hartu zuten elkarrekin. Etxera itzulitakoan amari kontatu zion dena. Amak orduan aitortu zuen. Egia da, zure aita debekatutako soroan sartu zen eta horregatik kanturik gabeko herrira eraman zuten. Baina argi izan, debekatutako soroan sartu zen, bai, baina zure aita ez da gaiztoa, ez horixe. Azkenean gehitu zuen, larunbatean aita ikustera joanen gara. Txiolatxo pihoka eta saltoka hasi zen pozaren pozez. Hurrengo egunean ondoko intxaur ondoan bizi zen urtxintxak luma eder bat oparitu zion Txiolatxori. Txiolatxo luma begira-begira geratu zen, mutu eta geldi, bat-batean saltoka hasi zen enborraren inguruan, luma aitarena baitzen. Luma samurrari heldu eta ohean sartzean buruko azpian jarri zuen. Gau hartan gozo eta lasai lokartu zen Txiolatxo. Larunbatean kanturik gabeko herrirantz abiatu ziren. Mendi altu eta hotzak pasatu ondoren iritsi ziren, Txiolatxok luma zereman. Kanturik gabeko herrian haize boladak besterik ez ziren entzuten. Ez txorik ez kanturik. Dena isilik zegoen eta oso triste. Kanturik gabeko herria kaiolaz beteta zegoen eta kaiola bakoitzean txori bat zegoen giltzaturik. Izkina batean han zegoen aita kaiola iluman batean sartua. Txiolatxo hurbildu eta. Kaixo aita! Kaixo Txiolatxo, zer moduz? Arratsalde luzea pasa zuten hizketan, elkarrekin egindako jolas, bidaia, abesti eta bertsoak gogoratzen. Azkenean joateko ordua iritsi zen. Debekatutako soroan sartu nintzen eta horregatik nago hemen. Laster aterako naiz eta gure bizitza jarraituko dugu. Maite zaitut Txiolatxo. Maite zaitut aita. Eguna joan, eguna etorri, egun batean aita enbor okerraren txokora itzuli zen. Besarkada luzea eman zioten elkarri pozaren pozez. Hortik aurrera goizero gozaria prestatzen zuen bitartean aita kantuz eta txioka aritzen zen, etxea musikaz bete arte. Soinuak etxetik atera eta zokoak ere kantuz eta txioka hasten. ziren, denon artean airea musikaz ase arte. Orduan haizeak doinua hartu eta Karraka baso osoa musikaz estaltzen zuen.